Veni Creator Spiritus, metes tuorum visita, imple superna gratia, que tu creasti pectora, quidis eris Paraclitus, donum Dei Altissimi, fons vivus ignis caritas, et spiritualis untio, tu septiformis munere, dextre Dei tu digitus, turrite promissum Patris, sermone editans futura, per te sciamus da Patre, noscamus atque filium, te utriusque spiritum, credamus omni tempore. Amen. Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Spiritus Sancte Deus, miserere nobis, Sancta Trinita unus Deus, miserere nobis, Santa Maria, ora pro nobis, Sancte Michael, ora pro nobis, Sancta Dei Genitris, ora pro nobis, Sancte Michael, ora pro nobis, Sancta Virginum, ora pro nobis, Sancte Michael, ora pro nobis, Mater admirabilis, ora pro nobis, lau dira evangelistak, lau aizetera egiten dugu otoitza. Hauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aintza zuri jauna. Jesus txalupan sartu zen eta ikasleek jarraitu zioten. Eta horra non sortzen den ekaitz handi bat itsasoan, urpalastek txalupa estaltzeraino. Bera berriz lo zegoen. Ikasleek berarengana jo zuten eta esnarazi esanez, salba gaitzazu jauna galduak bera. Jesusek orduan, zeren beldur zarete sineste gutxikook, eta jaikita haizeari eta itsasoari agindu zien, eta barealdi ederra egin zen, eta gizon haiek harriturik honela zioten, nor ote dugu hau, haizeak eta itsasoak ere obeditzen baitiote. Jaunak esana. Jaunak zuekin. Jesucristoren evangelioa San Markosen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek esan zien, jainkoaren erreinua lurrean hasi egiten duen gizonaren antzekoa da.
Gizona lo dago gabez eta jaikitzen da goizean. Hazia ernetzen da eta hazten doa eta gizonak ez dakit nola. Berez ematen du lurrak usta, lehenengo lastoa, gero burua eta ondoren galburuaren beteko alea. Eta alea prest dagoenean, igitaia erasten zaio, helduak bairaude gariak, jaunak esana. Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aitza zuri jauna. Orduan Jesusek parabola hau esan zien. Zuetako batek 100 ardi izan eta bat galtzen badu, ez alda 89 larrean utzita galdutakoaren bila joaten aurkitu arte, eta aurkitzen duenean lepoan hartzen du pozik, eta etxera iristean lagunei eta auzokoei deituta esaten die. Poztu zaitezte nirekin, aurkitu dut galdu zitzaidan argia. Ara nik esan, poz handiagoa izango da zeruan, bihotz berritzen den bekatari bakar batengatik, bihotz berritu beharrik ez duten 89 zintzoengatik baino. Jauna, esana. Eskerra zuri jauna. Iparralderan. Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aitza zuri jauna. Jesusek esan zien, ni naiz egiazko mahatxondoa, eta nire aita da mastilaria. Niregan fruiturik ematen ez duen haiena, moztu egiten du, eta fruitu ematen duen guztiak imatu, fruitu gehiago eman dezan. Zaudete niregan, eta ni zuengan. Haienak ez dezake berez fruiturik eman, mahatxondoan ez badago. Ez da zuek ere, niregan ez bazaudete. Jaunak esana. Egin dezagun otoitz. Zure jakinduria handian zuk ezartzen diezu beren eginkizuna, bai aingeruei, bai gizon emakumeei. Egizu zeruan beti zure zerbitzari dituzunak, lurrean gure biziaren zaintzaile izan ditzagula, eta eskatzen dugun bedeinkapena iristarazten. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jangoiko guztialdunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak lur eta soro hoiek, amen. Zuen lan eta asmo guztiak, amen. Leitzako gure herri hau eta bertan bizi direnak, amen. Sancte Michael, ora pro nobis, Virgo veneranda, ora pro nobis, Sancte Michael, ora pro nobis, Speculum justitiae, ora pro nobis, Sancte Michael, ora pro nobis, Sede sapientiae, ora pro nobis, Sancte Michael, ora pro nobis, base spirituale, oris, Sancte Michael, ora pro
Ora pro nobis. Sancte Michael, Ora pro nobis. Federis Arca, Ora pro nobis. Sancte Michael, Ora pro nobis. Jesucristoren evangelioa San Mateoren ingurutik. Aintza zuri, jauna. Jesusek esan zion jendeari, ez zaitezte kezka biziaz, zer jango, edo gorputzaz, zer jantziko. Bizia ezan da janaria baino gehiago, eta gorputza jantzia baino gehiago. Begira, zeruko hegaztiei, ez dute ereiken, ez ikitaitzen, ez da ganbaretan pilatzen ere, eta zuen zerupaitak bazkatzen ditu. Ez alzarete zuek haiek baino gehiago, eta nor da zuen artean, kezkaren kezkaz bere bizia pixka bat luza dezakeenik, eta jantzia zergatik ez da luza. Zeitanako beriei, nola azten diren, ez dira lanean ari, ez da jantzian ere. Bila ezazuen lehenengo jaunaren erreinoa eta haren zuzentasuna, eta beste horiek eigarri emango zaizkizuen. Jaunak esanak, Esperantzi, jauna. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, ereintza zaitzatela jangoiko guztiagunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, sogo eta bertan diren espirituak. Amen. zuen lan eta asmo guztiak, amen. Leitzako herria eta bertan bizi diren guztiak, Amen. Sancte Michael, Ora pro nobis. consolatris afflictorum, Ora pro nobis. Sancte Michael, Ora pro nobis. Regina Prophetarum, Ora pro nobis. Sancte Michael, Ora pro nobis. Regina Apostolo, Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, Jesucristoren evangelioa San Mateoren liburutik. aintza zuri, jauna. Orduan Jesus jendea guztiri etxerakoan zen. Ikasleak urbildu zitzaizkion esanez, argi ezaiguzu, soroko irakaren parabola. Jesusek erantzun zien, haziona ereiten duena gizonaren semea da. Soroa mundua, haziona erreinuko semeak dira. Iraka berriz gaiztoaren umea. Ereinduen etsaia deabrua da. Usta munduaren azkena eta usta gintzaileak aingeruak. Beraz, iraka bildu eta asuntan erretzen den bezala, hala izango da munduaren azkenean. Gizonaren semeak bialiko ditu bere aingeruak, eta hauek bilduko dituzte haren erreinutik erorbide izan diren guztiak eta gaizkile guztiak, eta su labera botako dituzte. Han izango da negarra eta hortz jarraska.
Orduan zintzoek eguzkiak bezala argi egingo dute, bere aitaren erreinuan. Hau nahi, esana. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bere ikasle itzatela zangoituen guztialdunak, aitak eta semeak eta espirituak lur eta zuen soro horiek. Amen. Zuen lan eta asmo guztiak. Amen. Leitzako gure herria eta bertan bizi diren guztiak. Amen. Ora pro nobis. Regina confessorum. Ora pro nobis. Sancte Michael. Ora pro nobis. Sancte Michael. Ora pro nobis. Sancta Maria. Ora pro nobis. Nobis. Sancta Virgo Virginum. Ora pro nobis. Sancte Michael. Ora pro nobis. Pro nobis. Mater intemerata. Ora pro nobis. Mater admirabilis. Ora pro nobis. Sancte Michael. Ora pro nobis. Mater admirabilis. Ora pro nobis. Orde.
Apostoluen eginak burutik. Egun haietan, ikasleak ugaritu zirelarik, marra sortu zen greko hizkuntzakoen artean, hebreera hizkuntzakoen aurka. Haien Andrea lagunak eguneroko janari banaketan bazterrera uzten zituztelako. Hamabiek ikasleen batzar orokorra bildurik esan zuten. Ez da bidezko guk jainkoren hitzaren premikua alde batera uztea, janari banaketaz arduratzeko. Beraz, zenideok, aukera izazue zeuen artean izen honeko 7 gizon, Espiritu Santuaz eta jakinduriaz beteak, eta haiei emango diegu egiteko hori. Guk horrela, otoitzean eta hitzaren zerbitzuan jardungo dugu. Batzar osoak ontzat eman zuen proposamena, eta hauek aukeratu zituzten. Esteban, sinezmenez eta Espiritu Santuaz beteak. Felipe, Prokoro, Nikanor, Timon, Parmenas eta Nikolas.
Antiokiako judu berria. Aurkeztu zizkieten apostoluei, eta hauek otoiz eginez, eskuak ezarri zizkieten buruan. Jainkoaren hitza zabaltzen ari zen, ikasleen taldea franko ugarituz zijoan Jerusalemenen, eta apaiz asko ere sinestedu egiten zen. Jaunak ezagak. San Pedro apostoluaren lehenengo gutunetik. Zenide maiteo, hurbil zaitezte jaunagana. Arre bizia da jauna, gizakien baztertua, baina jainkoaren begietarako aukeratua eta bikaina. Harengana hurbiltzen zaretelarik zuek ere, arre bizi zaretenez, espirituzko tenpluaren eraikuntzan parte hartzen duzue eta apaiz sagaratuak zarete. Jainkoari atsegin zaizkion espirituzko opariak Jesukristoren bitartez eskaintzeko. Hau dio izan ere liburu santuak. Onanik zionen harria ipini, giltzarri aukeratu eta bikaina. Horretan sinesten duenik ez da lotxaturik geldituko. Zuentzat, beraz, sinesten duzuen ontzat, harri hori aintzagarri da. Sinesten ez duten entzat, berriz, etxegileek baztertutako harria giltzarri bihurtu da. Eta baita, behaztopa harri ere, erorazteko arkaitz. Hitza onartzen ez dutenek egiten dute behaztopa. Hori da ezarri zaien zoria. Zuek, ordea, jatorri hautatua zarete, errege eta apaiz, nazio santua, jainkoa berezak eskuratutako herria. Ilunpetatik bere argi zoragarrira, deitu zaituzten jainkoaren egintza bikainak iragar dizazuen. Jaunak esan. Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zien ikasleei, ez izan kezkarik, sinetsi jainkoagan eta sinetsi nigan ere. Nere aitarenean bizitoki asko dago, horrela izan ez balitz, esango nizueken, orain zuentzat tokia prestatzera noa. Joan eta tokia prestatu ondoren, berriro etorri eta nerekin eramango zaituztet. Ni nagoen tokian, zuek ere egon zaitezten. Zuek badakizue, ni noan tokirako bidea. Tomasek esan zion, jauna, ez dakigu nora zoazen, eta nola jakin bidea. Jesusek erantzun, ni naiz, bidea, egia eta bizia.
ezin da inor aitagana joan nere bidez izan ezik. Ni benetan ezagutuko baninduzue, nere aita ere ezagutuko zenukete. Are gehiago ezagutzen duzue dagoeneko, eta ikusi ere ikusi duzue. Orduan Felipek esan zion, jauna, erakusi zaiguzu aita, eta nahikoa dugu. Jesusek erantzun, hainbeste denbora zuekin, eta ez al nauzu ezagutzen Felipe. Ni ikusten nauenak, aita ere ikusten du. Nola diozu, erakusi zaiguzu aita. Ez alduzu sinisten, ni aitagan nagoela, eta aita nigan. Nik esaten dizuedana, ez dizuet nire kabuz esaten. Nigan bizi den aita, bere ekintzak burutzen ari da. Sinez ezaidazue, ni aitagan nago, eta aita nigan. Besterik ezpada ere, sinetsi ekintzengatik. Egiaz diozuet, nigan sinisten duenak, nik egiten ditudan ekintzak burutuko ditu berak ere, eta are handiagoak. Ni aitagana bainoa, jauna esana. Aurrena, sendotza hartu behar dizuenok, deituak izango zeraten, eta zutitu zuen hemen presentzia eta benola aurrean jakigaraziz. Magi Agirre, Inar Altadin, Aritz Coello, Miguel Iturrarte, Javier Iturrarte, Arkaitz Uriarte, Ander Rekondo, Alex Sabalegui, Iraitz Zabaleta. Hauek dira, aurreneko gauza ongi etorri egiten diogu apezpikuaren ordezkariari. Gure Nafarroko mendialdeko bikarioa dugu. Hau da, Artzapezpikuaren ordezkoa gure zonaldean. Mikel Garziandia, hemen egundakoa, eta askorentzat ezaguna. Eta ongi etorria egiten diogu eta eskarrak dizkiogu bere presentziarengatik. Eta hauek dira, aurtengoan, hemen ohitura dugu, laugarren DBH egoten da taldeak, komunioa ja nik eman dizuen, urte batzuk badara bazkitxan gontan hemen, eta gero segitzen dugu, eta bisita, konfirmazioa laugarren DBH egotenean. Zue ituratu zaizue, pandemia segitzake bete-betean, eta baina oso pozik nago, honea etorri zeaterako, hemen konfirmazioa egiteko prest zaudetelako, oso importantea da bataioa hartu, eta gero sendotza ospatua izatea. Esan zuen, bi pieza bik osatzen direnak. Batak bestea eskatzen baitu. Eta zorionak badakizue hemen parrokian beti zuen etxea arkituko dezuela. Ez hori sekulan zuen bizitza guztian. Eta orain apezpikuaren ordezkariari utziko diogu izan. Eskerrik asko Inesio, eskerrik asko Santi. Por si alguno no entendéis así en euskera, una palabra primero. Jesús dice en el Evangelio, yo haré cosas, pero también vosotros luego en mi nombre haréis las cosas que yo hago y aún mayores. Jesús no exagera, porque Jesús lo que nos está prometiendo es que con la fuerza de su Espíritu todo es posible y nuestra vida será algo maravilloso, garantía del Señor. Agatik sinideo, tokatzen zait, zuei gazteoi, horrez da berriz ere katekesi emateko, baizik eta jaunaren hitzetik, bi ezaugarri ateratzeko. Alde batetik, Jesusek esaten dizue, ez bakarrik ni naiz egia eta bizia. Jesusek esaten dizue baita ere, ni naiz bidea. Bidean jarriztero, ausartzen bazarete benetan askatasunez zuek izaten, zuen bihotzari bene-benetan entzuten, manipulazioak eta beldurrak alde batera utzirik,
Jesusek esaten dizue, ni bilakatuko naiz zuen bidea. Eta zuen bidea bidaliko dizuedalako Espiritu Santua. Horregatik, zorion du egin zituzte imusok hemen egon delako, eta zoriontasun dutea da gaur zuek esaten badiozue Espirituari baietz. Zatoz nire gana, izan zaitez nire adiskidea, nire bihotzeko lagun mina, zezuk emango didazu beti beharrezko argia eta indarra. Horixe da Kristagoaren zoriontasun betea, Jesusen Espirituaz bizitzea. Eta gero, sakramentu bezala, aintzinatik datorren erritu batean, krismaz, olioz, gantzutuak izango zarete. Gantzudura hori batailokoan, eman zizuenean, buruan hartu zen dute. Krisman esaten da horregatik, krisma buru gainean hartu zen dutelako. Gaur ordea, krismaz igurtziak izango zarete zuen aurpegian, zuen kopetan. Eta horrek adierazten nahi du, Jesusen maitasunaren presentzia eta argitasuna eramateko bokazio jaso duzuela. Hoy recibiréis la unción del crisma no en la cabeza como en el bautismo, sino en la frente. Y eso os convierte en testigos de la alegría de la vida de Jesús. Argatik, elizan, parrokiak gaur, adoratzen zaituzte. Bizitza honetan zailena da norbera dena izaten ausartzea. Zuek gazteok behar duzue ausartak izan. Eta ausartak izatea esan bezala da saiatzea zareten hori horren atzetik ibiltzen. Eta horretan lagun minena izan duzu beti jangoikoa. Eta horregatik gaur jangoiko aitak bidaltzen dizue semea eta espiritua. Evangelioan izan du Jesusek, nien nago bakarrik, ni begiratzen dagoenak aita ere ikusten du. Nerekin dagoenak espiritua jasotzen du. Hargatik, gazteo, saia zaiteztela gaurko toaiari bere tokia ematen zegoen bihotza eta bidea. Opariak gordetu egin daitezke edo opariak eragin egin daitezke. Espiritu Santuak gaitasuna badu zuek zoriontsu, libre eta erabat persona berri egiteko egunez egun. Eta hemen gauden beste gainerako guztioi dagokigu bazuei horren ejemploa adibidea ematea. Horretik doazenok esan dezakegu espirituak ez digula inoiz kale egin. Espirituak ez digu inoiz huts egin. Berari eskatu diogunean, berarekin egondu garenean gauzak ireki egin dira. Horregatik, zorionak eta zoriontasun hori erabatekoa izan da, baldinaka ausartzen bazterete jangoikoaren maitasun historioa erabat mugiltzen. Horrek emango dizue gero argitasuna eta adorea erabakiak hartzeko. Lanarekin, bokazioarekin, zuen lekua munduan, zuen lekua elizan, hori jaunaren opari bat da. Benetan, ea, ausartzen zareten gorkoan, zatoiz jauna esaten espirituari, eta gero maiz, egunera zuen bizitzan den aurrerantzean, zatoz hemen zaude jauna lagundu idazu, argi nazazu. Espirituak beti hor izanen duzue. Horregatik, aurrera egiten dugu gure ospakizun honetan, eta elizan beti sakramentu bat benetakoa izateko behar du erabat libre izan. Eta sakramentu horregatik egingo dizuet galdekizun moix bat. Bi alditan galdetuko dizuet ea prest zaudeten, elizak eskaintzen dizuena hartzeko, eta baita ere ea sinisten duzuen aita, semea eta espiritua. Bai prest nago, zuek gazteok erantzungo duzue, eta bai sinisten dut, zuek gazteok erantzungo duzue, baita ere Kristau elkarte osoaren laguntzarekin. Zuek bai prest nago, eta gero denok bai sinisten dut. Gazteok, sendotzartu behar duzuen
Kristau izateak bere goia ez izatea esaten du, barakatzen jakitea, mendekoan egotea, bekaizkeria izantzea, mugiaren izatea, hitz batean, bekakoaren ahoka borroka egitea, San Miguelek ikusten dugu bezala. Prest zaudete horrela egiteko, Kristau izateak guztiak segide bezala maitatzea esan du. Mundu gizakoiago baten artean elkarrekin lan egitea. Gure gauzak besteekin banatzea, elkarrekin eta bakarka otoitz egitea, jaunaren eguraren egarea osatzea. Prest zaudete horretarako. Eta benetan laguntza behar duzuelako eta behar duelako guztiok, Kristo ikartuena, denoi galdetzen dizuet. Sinisten alduzue egin horrela augustina zeru lurren egilea. Sinisten alduzue arazen bakak Jesucristo Jauna, Maria Benziagatik dioa, oinazetan hila eta horregatua, hilen artetik Kristua eta ikarna eskuinaldean jarri egitekoena. Eta sinisten alduzue Espiritu Santua, jaun eta bizia mailea, jainkoak pentekostekoian apostoluari emazien bezala, gaur zerbitzako sakramentuaren bidez, era berezian emango izatena. Orain bada, sakramentura iristen gara. Otoitza, eta gero etorriak ezarete, eskuak ezarriak ezateko, eta krismaz antzutuak ezateko. Senideok, egin bezten egun otoitz jainkoa ikari gazte aurrante. Denok zutu. Bataioak bizi berriak zuten, eta jainkoak bere semea alaba ikaizten duen. Eska dezagun eman diezakiela jaunak Espiritu Santua, eta sendotu ditzala bere doain urari ez. Bete ditzala hauen bihontzak Espiritu indarrez, eta egin ditzala Jesucristoren antzeko. Jainkoa guztiona, Jesucristo gure jaunaren aita, urez eta Espiritu Santuaz bizi berritu dituzu zeure sentitzari hauek, eta bekatuak barkatu dizkiezu. Entzun jauna gure otoitza, eta bidal ezazu hauen gainera, Espiritu Santu laguntzailea. Emainezu jakinduri eta adibun espiritua, konseilu eta sendotasun espiritua, ezaguera eta otoitz espiritua, eta bete itzazu jaunaren gabeko begirune espirituaz, Jesucristo gure jaunaren bitartez.
eta gure eskariak egingo ditugu. Gaur bereziki eskatuko dugu, konfirmazio hartu duzuen alde. Maili, Inar, Aritz, Miguel, Javier, Arkaitz, Ander, Anes eta Ireitzen alde. Jainkoak eman dezaizuela indarra bere jarraitzaile izateko beti. Eska dezaiogu jaunari. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu. Gaurko mezetan kontutan hartuko ditugu bereziki Kristina Salaregi bere urtebetetzea eta hezkuntzako urteguna zenean, baita ere Kontxi Altzuri, Miguel Jose Sukuntza, Maria Dolores Garate, Maria Josepa, Martin Jose, Josefina eta Ignacio, Jose Luis, Hernando Lena, Zestau Zobetu familiko hildakoak eta Juan Jose, eta beste intentzio partikular bat. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten. Eska dezaiogu jaunari. Jaiko jauna, zure baizikia zure apostoloi Espiritu Santua, eta haien bidez eta haien ondorengoen bidez, fenomeno guztiei eman nahi izan diezu, entzun bihotzatez gure otoritza, eta berrikuntza zu orain, fenomeno bihotzetan ebangelio segiten asistenean, errorkizte egizten dituen binariak, Jesucristo gure jaunaren bitartez. Senideok egin dezagun otoiz dizkio batean egizko osoaren afarian, otoikoari eskaintzeakoan. Egin dezagun otoiz. Jaiko jauna, opari arteko akordioen iragarriei esker, zure jaikotasunean parte ematen diguzu. Egizu sinisten dugun egia, ekintzetan jaikoak ezagula, Jesucristo gure jaunaren bitartez.
Espiritu Santuaz galtzututa eta salbapenaren berri ona egitera bidali zinuen, Kristoren antzera bizi berritik, zeure mahaikide egiten dituzu Euskaristia orokorroan eta fedearen testigu, Eliza eta munduan. Horregatik Jaimiloko batzar honetan bildurik, Pentekoste berri baten egintza harrikariak ospatzeko, aingeru erresanduekin batean, zure aintzaren loratzarrea abesten dugu.
Jango izan lotxa zuzentzen den munduko bekatua erdi Jesusek bere bizi bekea ematen digu espirituaz. Jango iparitzen lotxa munduko bekatua kentzen duena zoriontsuak amaren maila dituak.
bisu pare bat zorionak konfirmatuta zaudete, eta bisu pare bat gaur hilda Luismari Lizartza eta bere aldeko hileta elizkizuna astelehenean izango da atxaldeko 5:00. Eta gero baita ere, datorren igandean, bihar 8:00 mesetan bereziki gogoan hartuko dugu Asunción Zabaleta Labaien bere heriotzaren lehenengo urteurrenean. Egin dezagun botoez. Zaude bete jauna zure herriarekin, eta zerutan misterioak ezagutarazten dizkie zuenei, emaizu bere izate zaharra utziri, jainkozko bizi berriaren erara bizitzea. Jesukristo gure jaunaren bitartez, bizi zaharra, bizi berria, espirituak ematen ditu bizi berri hori. Hiru alditan egingo dugu eskabide bat, adiemenaz, eta denok bihotzez amen esaten dugu, eskatzen dugu bakoitza. Jauna zuekin, bedeiaz zaitzatela jainkoa agian laguzutura, urez eta espiritu santuaz bizi berrikurik, bere seme alaba ere zaituzte, zaindu zaitzatela lehiak bere baitasunean, bedeiaz zaitzatela jainkoaren seme bakarrak, egiaren espiritua elizaneko goztela alimuzikun, bere indarrez sendotu zaitzatela, eta egiazko fedea kontontzen lagundu, bedeiaz zaitzatela espiritu santua, berak biztu zuen baitasunaren sua ikasten bihotzetan, baten zaitzatela, eta eragozmenik gabe eraman jainkoaren erreinuko zorionera, bedeiaz zaitzatela kanpoiko guztia duna, aita eta semea, eta espiritu santua. Eta orain lotura dugun bezala, berriz egin nahi zuen guztiok, adoratu dezaten zuen gerua. Konfirmaziokoak gelditu, gero argazki bat egin bat dugulako aigeruakin, errekuerdorako. Orain, berriz ere, Xamili eskatuko dugu, gordetzeko gure